Kaixo, Asier. Kaixo, Argi. Erakutsiko dizut zen magia ikasi duan. Magia bat ikasi duzu? Bai, Ea ba? begira, atz bat daukat. Eta beste aldera pasako. Bat, bi, eta orain bi dauzkat. Ona, oso ona. Nik badakit ere magia bat egiten gorputzeko atalekin. Erakutziko dizut? Bai. Begira, jarriko gara horrela. Eta orain bi eskuak horrela jarri behar dituzu. Horrela. Bai, egingo dugu bakarrik esku batekin. Zein nahiago duzu erabiltzea, eskerrekoa ala eskuinekoa? Ezkerrekoa. Oso ondo, bardun eskuinekoa kenduko dugu. Bai. Eta eskerrekoa ondo apoiatu behar duzu. Horrelaxe, bai. Eta orain, giratu behar duzu orratzen norabidean. Pixkanaka. Zaila da, hau, Bai, pixkat gehiago igual. Horreaino. Ezin duzu gehiago? Ez. Oso ondo. Orain nik gauza bera egingo dut, bale? Begira. Hasiko gara mugitzen eskua. Asko kostatzen da. Eta... gutxi gora bera berdin daukagu, ezta? Bai. Ba, orain, lagundu idazu. Oso ondo. Gehiago. Bai. Gehiago. Oso ondo. Piskat gehiago. Jarraituko du piskat gehiago, a ber. Horrelaxe. Buelta oso emango dugu. Jarraitu. Nik egingo dut orain. Listo. Buelta osoa. Ara? Buelta oso eman du. Bai, gustatu zaizu? Pila bat. Praktikatzera nijoa. Oso ondo. Aio. Agur.